Kaixo, Beni. Ondo. Udaran beti ondo, niz eta udara ez izan, baina guzki etorri da, bisitan, eta horrekin beti pozik. Udara usain zendugu, hori da balio lukuna. Hoxe. Bueno, Inigo, aktorea nolatzen mundu honetan. Bueno, nire ama eta nire osaba, beraiek ibilizian gaztetan gaztetan eta ezain gazte aktore bezala. Eta gero, ni txikitatik hori ikusi izan dut etxen, eta gero anaia beti nahi izan du, eta bera da zuzendaria, eta beti txikitatik hasi izan Larrotxen zinema eskolan ikastaro batzuk ematen edo jasotzen. Eta orduan ni txikitatik hasi nintzen behai laguntzen laburmetrai batzuetan. Gero, utzi izan nuen pixkatola antzesteari, ikastolan, gero futbolen ebilen, eta neukan nola denbora asko eta pixkat aparkatu egin nuen. Baina gero lesionatu nintzen, eta hasi nintzen ikastaro baten, binain, eta hor esaten den bezala metiko gusan gio. Hoi 19 urtekin, eta gaur arte. Zein urten zuen nolan Zein izan zen, lehenengo lan profesionala. Nik uste dut, nintzen nogaz, baina nik uste dut izan zela antzez lan bat, Miaules izenekoa, Dorleta Urreta Bizkaia zuzenduta, eta bere senarra Asier Hernandezekin. Mozo berbilei. Bai. Eta taldean ginen Ainara Arteaga uste dela. Abeslaria, aktoresa ezautzezu. Oiana Maitorena, Kepa Errasti, eta Labo. Nik uste dut izan zela lehenengo lana. Bego pelikuletan hartu duzu parte, esate baterako handia. Bai, handian, oso gazan txiki egin nuen. Egon ginen probatan kastina egiten, eta azkenengo fasera, azkenengo egun erdie pasa genuen goiz bat hor bi pertsonentzat kastin egiten, Enekokin, Josebakin, Inigo Azpitarte zeon, eta gero eta Erik Fagantozte. Eta nik uste hor, ez dakit fase izan zian, bi hiru fase izan zian, eta hor fase horiekin da gero, nik uste eman ziatela parte txiki bat, eszena txiki bat, eta ondo. Pozgarri gero, ez ikustea kriston pelotaz bat mandu, eta ze politia gauzan pelikula, Pelikula, bera. Buen pepino, zerren da bezala. Oiza polita. Bai. Pelikula eta historia. Historia gaina da nire atxon amonak, alegikok. Bai. Eta ni txikitatik entzuten nuen historia hori, altzoko handia. Eta gigante de alza. Eta nik ezautzen nuen. Bera, nik tolosan beste izan amagotez enun sekula. Eta hor ondo da, ez dakit. Gu eske txikitan igual iotzen ginen ikustea, hor badau, herrian badau, hori da. Eta nio batzen naiz, txikitan jotzea eta ikustea. Guai. Polititan zara. Atentzioan entuit, paguteatu duzu, antzekio brabal, el gigolo, no se quedo, la hoi. Gero historia, ez dut asko kontau behar, ezin da mikroantzerki antzez lan bat. Orduan ezin dut asko kontau, zerbait kontatzen badet, historia motxa da.
Baina, hori nuen dela 2 urte uste, hasi izanen la farandula, la farandula irikizutenen, deitu ziaten ikeko antzeslan hori, Mila Espigarekin. Mila Espiga izan dela netzako un master. Guztiek dira irakasleak eta saiatzen naiz beti ikasten, baina Milakin asko ikasi. Beste alde batetik, komedia eta una máquina. Eta antzeslana, naiz eta izena Tribulaciones de un Gigolo izan. Badauka zer ikusia, baina askoz baino beste gauza pila bat kontatzen dira eta nik uste dut gauza sakonago eta oso polita. Ez zegoen imaginatzen dugu ikuspuntuak barzak eta buelta batzuk. Oida, normalen antzeslanetan beti bilatzen da buelta batea, ez? Honek auke. Bueno, ez edezu kontatu zetaztuak, baina zergatik historia hori. Zergatik, ez dakit nik hori idatzita dago, nik endoen... Zergatik, esango izut. Ze azkenean ikutzen die bizitzako lau bost gai garrantzitsuenak, ez? Hasta ahí. Baina zergatik ni suposatzet idatzi zuenak, hor bazeudela gai unibertsalak, ez? Hombre, bai. Baina, komedia da, Komedia. Puntukoma. Puntukoma, bai. Guai estrenatulara, Bai. Nolatan baina beste momentu batean. Bai. Egie bat. Berrienetzako, baina. Bai, nolatan. Bueno, hau izan zen lehenko urtean, lehenko abuztuan ingenun, 11 egunetan, 10 egunetan nahi zen. Eta nahi deitu intziaten, eta hori webserie bat berzala, kontau dana, Next Stationeko proiektu bat, irabazizuna, eta horra ziginan ensaiatzen, nik uste 2 edo 3 egun ensaiatzen, eta gero ja amatxete. Eta rodajea izan zen nahiko... Nahiz eta formatu ezberdina izan, edo berrie, rodajea izan zen laburmetrai profesional baten antzerakoa. Osea, bazeon talde hon bat, baina ekipo humano brutal, netzako izan zen garrantzitsuna, bai. Baina, rodaje edo rodatzeko metodologia edo era berdin izan zen, tipo telebista bezala ez, baina ez zen herri kamera batekin, baina izan zen, besan zen laburmetrai profesional bat bezalako, bai, osake, bazeon jendea, bazeon taldea, eta ondo. Zer eman zizun, badakizu, zer eman zizun edo... Zer eman zidan, zer, esperientzia horrek? Hori. Zer eman zidan. Nik errepikatu nun Sara Kozarrekin, ja egin nuen laburmetrai bat. Sara, musu bat. Musu bat, Sara. Gero ezautu nituen, Fari bat ezautzen nun bistaz, baina behar ginen nun lanai, Iñake eta Mikel. Mikel Ibarguren. Mikel Ibarguren. Bai? Bale. Oso ondo. Nik horiek ezautu dituen Enrique nun ezautzen, eta gero, taldea enun ezautzen, bakarrik Itaskun ekoizlea ezautzen nuen, baina beste guztik egin nituen ezautzen, eta esperientzia oso zer eraman dut, lan guztia bezala, esperientzia, ikasketa,
eta gero, esperientzie, ez dakit nara esan, bizi esperientzia hori edo esperientzia humana, ni hori asko gustatzen zait. Eta... hori da dena. Eta zer ikuspuntu medikoa gaizki bateratzeko edo zendazue nahi hola. Zer ikuspuntu bilatzen dan kastin batean parte hartzeko. A ber, retzako... Esan nahi zein da guai zure ikuspuntua zerbait egiteko edo. Baina, nik zeri ematen diodan balioa, zer proiektun bat iteko, edo kastinean... Zer egin nahiko zen. Zer egin nahiko nuke. Beida, hau ja da... Fantasia. Ez, fantasia ez, justo lo contrario, realitatea. Nik ume txiki bat dauke. Bai, dauke urtetik, gauza da nik familia hemen dudala. Eta nahi gustatuko litzateke hemen lan egitea, de kontinu, ez? Eta horretako, ea euskal fikzio gehiago egiten den, eta horrela hemen lana egiteko aukera dagoen, audiovisualki, ez? Osea, ikusentzunezko lana, baino beti ari naiz bilatzen, ez dakit nola hasi, antzezlana egiten, ez? Antzerkian. Antzerkian ikuste dela, hemen aktibo egoteko modu bakarra, eta gainea beste era bat da de kontinuo, pertsonean bizitzen duen historia dena batea, eta zer gustatuko litzateke guaintxe, hori. Eta gero ja, fantaseando, ez dakit, zine. Llegada Hollywood. Ez uste, ez dakit. Hori izan nire... Beida, nire ametsa da zinean parte hartzea, baina pertsonai on batekin, eta nire nahirekin nahitea. Nik berarekin lan egin dut, laburmetraietan, baina ja... no sepen da, luze metraia edo pelikula batean. Ikusten dugu mugitua zara, gustatzen zaizula, eta mila esko zuei. Mirandeko diako gugare ikustia, musua handi bat, gana jende. Agur!